zuentza progreso dela, guretzat da mundu grisa, baldintza gabeko lana, da zuentzat lan baldintza, zuen zoru etikoan, zizare galduen gisa, langileak lokatzetan, sarri jokatuz bizitza, bitarten korbatadunak, dirutan gozo da giltza, angura artean bapo, kopat puluta anisa, entzun ondo patronala, burgesia jaurlaritza, hau da zuen azken arnasa, langile ona da hitza.